zure izena eta bizenak? Aio Zabala Gamendia. Oso ongi. Mikel jartzi baite zubetaurreko. Bai, barkatu, eskerrik asko, zu bezala, eskerrik asko, guapísima. Zure izena eta bizenak? Laia Rodríguez. Laia Rodríguez. Zenbat urte dituzu, Laia? 7. 7? Asko. Aiotz, gogoratzen altzara jaio zinenean, zein izan zen esan zenuen lehen hitza? Ama, atxa edo gozea? Gozea. Gozea, normal, klaro baietz, nik esan nun, odolkik. Baserriko animali batekin hitz egin ahal izango bazenu, zein animali aukeratuko zenuke? Txakurra. Txakurra. Zer galdetuko zeniokezuk txakur baldin? Zenbat urte dauzke. Zenbat urte dauzke, oso hori dago. Etxean laguntzen alduzu gurasoei, bai? Laguntzen alduzu etxean gurasoei. Gutxi igual aiotz, bai. Gehiago lagundu behar da? Bai, ez da, gehiago lagundu behar da. Bueno. Amak beti daki etxean non dauden gauza guztiak? Ez. Ez. Zu balduzu leku sekreturen bat edo, gordetzen dituzunak zure gauzak? Bai. Bai. Esango jazu, non da zure leku sekretori? Ez duzu esan nahi. Claro, bestela ez da sekretua, ez? Adibidez, ze gordetzen duzu? Leku sekretu hortan. Goxokia. Goxoki, kai Dios mío, goxoki. Asko jaten aldituzu. Bai. Bai. Paga jasotzen alduzu? Ez. Ez dizute paga ematen? Será posible. Bai. Bai. Zenbat ematen dizute? Asko. Asko. Asko zenbat da? 40. 40 zentimo? 40 zentimo. Eta zer erosten duzu? Goxokik. Gordeta jaten dituzu goxokik? Ez. Gordeta batzutan jaten dituzu goxokik? Bai. Ez deus esan, Gustoko aldituzu tatuajek? Bai. Bai. Egingo alzenuke bat inori ezer esan gabe? Ez. Egingo zenuke tatuajeren bat inori ezer esan gabe? Ez. Seguro? Seguro. Seguro? Seguro. Seguro? Seguro. Egia alda Janus Lester gustatzen zaizula? Bai. Bai. Badakizu kantaren bat? Bai. Piskat kantatuko jazu? Zumirekin datzat, pekarekin datzat, Zure domina, hauxe da zuretzat, oso pozinago, oso ongi potatu zarelako. Laia, begira zer dudan. Laia, etorri.